Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi, egon harria saio berri honetara. Gaurkoan azoka izango dugu izpide, gutxi gehiago nekazariekin asko lotzen delako azoka, salmenta zuzenari dagokionez batez ere. Horretarako gune nagusi izaten jarraitzen ote duen, ez duen izaten ze bilakaera izan duen hori dena izan nahi dugu izpide, eta horretarako gurean ditugu John Ruiz de Egino eskubaratza proiektua eta Aitziber Plazaola ereinda janekoa. Ongi etorri bioi. Opa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aipatuko dugu pixka bat kokatzeagatik Bergaran elikadura maila osatu dela udalarekin batera, bertan bai ereinda janek eta baita eskubaratzek ere parte hartzen duzuela. Da, bueno, askotariko eragileen artean horretik helduko diogula gaurko gaiari, azoka bera ere oso kontzeptu zabala izan daitekelako. Beraz, proposamena da horreta txetik astea, Bergarako elikadura maila zerla hori? Bueno, ba, indala, ba, iru bat urte edo, elkartu ginen herrixan, ba, elikadura gaixa lantzen ginuan eragile ezberdinak, eta ikusi ginuan, bueno, ba, bakoitza gure aldetik proiektu eta egitasmo ezberdinak martxan baseuzkagun be, ba, bueno, ez, elkarrekin lan itxia ezinbestekua zala, ez? Orduan, bueno, pixkat ideia horretatik, baina nahiko irekixan, ba, bueno, elkartu ginen Bergarako udal, tekniko zein politikuak, landa garapen elkartia, ereinda jan, ekoizle ezberdinak, kasontan eskuaratzeko ekoizleak, eta inkluso herritxarrei irekitza egonda, eta nutrizionistan batek bepartu hartu izan dau. Eta bueno, helburua ikusten ginoan argixa, bueno, helburu konkretu bat aukibia zebala, ez? Ezin zala izan elikadura gai bezala hartu eta bere zabaltasunean behin gagoazen elikadura ezberroaitxia, baizik eta estrategia bat jarri behar ginoala martxan, zala Bergarako elikadura estrategia garatzia eta norabide baten baitan, ez? Zala agroekologia aukiko ginoala pixkat ardatz. Orduan ardatz horren baitan, ba, oindala hiru urte ibilbide bat hasi ginoan. Eta zer moduzko da alako ibilbide bat hastea hain eragile desberdinekin, ze ikusi du, bueno, ez hau arreso desberdina biltzen dituzten taldeak zudela tartean. Ba, nik uste dut azkenean helburuak berak eramaten gaituela edo forzatzen gaituela elkarlanera, ez? Azkenean kezka hundixa zeukun eragile ezberdinen artean elikadura gai ezberdinen inguruan, ba, bai azokan inguruan, bai erreleboan gaixan inguruan, bai konsumo itxunen inguruan, ez? Kezka ezberdinak eta igual eragile bakoitzak beretik geixo, baina orokorrak bazienak eta ikusten ginoan herri mailan bereziki askotan jutenga beste marko batzutara, ez? Ba, Euskal Herri mailan elikadura burujabetza edo eskualde eta bueno, ikusten ginuan herri mailan ba gendela bastante agente, ba bueno, ez, aukera zeukagula eta eragiteko gaitasuna zeukaguna elkarrekin aritzeko. Orduan, nik uste dut helburuak berak eraman gaitua da edo forzatu da bela elkarrekin ekite horretan, ez? Zailtasunak asko dira. De hecho, ez, hasiera beran nahiko ba bueno, es, ba kosteko, bai, hori da, bai kostaren san pixkat. Baina bueno, junga pixkat elkar ulertzen, elkar denporak topatzen eta elkar bide bat itzen, es. Eta hor bueno, elikadura maitik aipatutako danekin sortu ziren bi lantalde. Herrixan ikusi ziren bi lantalde eta gero, bai, batez be bi lantalde hartu ziren izan zala errelebo lantaldia sortu zan. Pixkan nekazal ere muan errelebuan inguruan zehon arazua erantzuteko, eta gero azoka lantaldia. Ba, azoka inguruan baseon kezka bat, ikustezala azoka igual gainberan zehola. Ez igual larun batetako azoka, ze hor guk desberdintzen du azoka eraikina egunerokuan zabali dagona, eta hori bai zehon gainberan, ze bueno, gaur egun usteot hiru postu bakarregarela egunerokuan. Eta horri nahi jakon erantzun, zapatutako azoka altzala ikutu gabe.
Osea, zapatuko azoka mantentzen. Azoka izanagatik bi eremu oso desberdin izan daitezkela. Bai, baserritarren azoka izango zen igual larun batetan itzen dana, eta Bergaran bai berezitasuna duka aste asken arratzaletan itzen dugula baserritarren azoka. Hori be oindala, ba, 7-8 bat urte edo beste diagnostiko batetik irten zen, azoketara batez be hurbiltzen zala adineko jendia, larun bat goize izan da igual jende gaztiak ezeko ala itxuraik azokara hurbiltzeko, eta bueno, intzan zaiakeria, azte azken arratzaldetan beste publiko bat erakartzeko, azte azken arratzaldetan azoka itxekua. Eta hori dala 8, nik uste 2014an edo hasi ginela, eta bueno, ez dut esango kriston tiroia daukanik, baina bueno, da zerbait sortu dena eta mantentzen dena, eta jende bateko itxura hartu da bena hurbiltzekoa. Bai, azokan zentratu ezkero, bai. Azokan bertan ze irakurketa egiten zenioten, ze diagnosi egiten zenioten, bueno, agian bi azokei berari, bai asteazkenetakoari eta bai zapatutakoari, ze aukera izan zitzazketen edo? Batez be, nahi zan erantzun, aztian ziarreko gabezia horri. Osea, aztian ziarrik uste zan, eraikina utzi zeuala, gaur egun arategi bat, izoski denda bat eta labanderixa bat dago. Osea, ez dago erantzuten elikagaiak lortzeko biharrei, azokak aztian ziar. Nahiz eta zapatutan hori betetzen da ben. Orduan, hasi ginen hor diagnostiko hortatik lanketa bat itzen, eman gozotan erantzuna aztian ziar bihurtzeko leku bat errixan erdigunean jarriko zebana azoka eta erdigunean jarriko zebana bertako likagaiak lortzeko espazio bat bihurtzia. Eta horretarako ze planteamendu dago? Bai, horre diagnostiko hori inzan 2021 garren urtean Gipuzkoako azoken sariak bultzatuta, horre Gipuzkoako udalerri ezberdinak parte hartu ginuan, eta diagnostiko hori, ekintza plan batera bihurtu zan, eta edo enaman zan, eta eklintza plan hori, papelian bakarri zeuan, ikusten ginuan azkenean diagnostiko bat gero ekintza konkretuak planteatzen ez baldin badia, askotan ezer gutxirako balio debela, ez? Eta elikadura maixan filosofia be hori izan da, eta exitua hori izan da, ez? Gauza praktiko zehatzak martxan jartzean. Orduan, azokako prozesu horretan parte hartu ginoan jende ezberdinak, bai baserritxarrak, postuetako jendiak, ba, lehen esan dugunak, ez? Landa garapena, ereindajan, kolektibo de xentek, eta azokako lantalde horretan, elikadura maitxik sortu izan, azokako lantalde horrei eman jakon lan, edo, bueno, bertan parte hartu ginoan eragilion konpromisua izan zan, bertan hartzen zien edo ekintzan plan hortan irten zien ideiei erantzutia. Zala, aztian zehar zeuan utxune horrei bide bat ematia. Orduan, horra ziginen, lantalde bat osatu ginuan, eta lantalde hortan zeginan, guazen ikustera ze aukera daren. Karo, soka da eraikin bat, postu finkoa euskana, zapatutan soka dago, eta bueno, hasi ginen poliki ideia ezberdinak lantzen. Eta hor irten zan ideia bat, nun, Azpeitiko elikagunea aukidogu beti oso referentzia bezala, udalak beparte hartzen da belako, kontsumo itura berxen aurrian bebai, alternatiba praktiko eta bastante real bat mai gainean jartzen da belako, eta horra ziginen alde batetik eraikinai begira ze aukera eskaintzen ziren aztertzen, baina proiektuai begira bebai, ez? Eta eraikinan aldetik ikusan jo, dare postuak bi aldetan, dare postu pila bat utzi jo, alde bateko postuak botatzen baditugu, eta bertan espazio komun bat sortzen baldin badaz, eta horra ziren poliki, hori adibidez, eraikin publikoa danez, udalana danez, udalaz izan pixka lanketa hori gehiago estrukturala eraikin jan gainekua edo itxen. Eta bestalde batetik hasi ginen proiektuan edukixan gainean berba itxen. Eta bertan ze eskeniko ginoan. Nola ikusten dugu, ez? Eta hor, hasi zan ideia bat lantzen, pixkat guk ereindajanen hasi eratik auki izan duguna, eta da, azoken ideia pixkat berrasmatzia, ez? Ekoizle da kontsumitzaien artean zubi bat eraikitzia, irabazi asmori gabeko izango dan, edo bitartekaritza etiko bat bezala planteatzia, eta ekoizle txiki askoren produktuak eskaintzia espazio berdin baten, konfiantzaz, ordutegi malgu batekin, eta hor planteamendu berritzaile edo berritu bat jartzia mai gainean, helburu bezala
bezala aukitza hori, ez, herritxarrei kalitatezko produktuak eta elikagaiak eskura jartzea. Horrek hartzen, bueno, ez, ba, denda itxurako zerbait martxan jartzea, eta horrekin batera ikusten ginoan asan, ba sukalde batek gaur egun elikadura ohituretan eman dien aldaketei begira, ba bueno, ez, aukera asko eskaintzen dabela, ba bai harremana garatzerako orduan, bai ekoizleak eurak auki alditzuen baraskisei irtera bat emateko, segixe esan baraskidanak ez diala berdin saltzen, orduan bueno, ez, ba modu batera saltzen dien ez dien baraskisak zela saldu alditugu, ze bide eman algeu, eta horra seginen pixkat sukaldeko proiektua garatzen. Orduan eman dotzagu forma alde batetik proiektua iberai, eta baitxa eraikinean, baudalak obra bat indau, eta esan geinke elkarlanean garatu dugun, Azokako lantaldean garatu dugun proiektu bat izaten ari dala. Gutxi gehiago bada, bezagi, tendentzia bezala izan daiteken, ze Azpeitiko elikagunea aipatu dugu, eta bueno, Azoka izan daiteke leku bat, kalean ikusi izan duguna, postu prekariosiagoak edo izan daitezkenak, edo bestela eraikin baten barruan, eta pixkat dendaratze hori, eta sukaldea sartzea, eta bueno, bada, bilakaera baten erakusle, zagian Azokak ari dira bilakaera hori bizitzen? Nik uste dut itxura berrixek kartzen dela aldaketa hori erantzutia. Ze gisa igual lehen aipatu bezala Azoketara eta larun bateko Azoka, baserritarren Azokara ordutegi badauka, jente asko ibiltzen da, itxoin inbia da, ezin da, ez daukozu ordu erdixan itxeko aukera igual erosketa saskio zua, ez? Ba, jente asko dabil, postu askotara jumbiasa, eta horre jende batek ondio jarraitzen dago, eta badago jende bat sensibilizauta dago, eta nahi dabela Azoka horietan erosi, baina badago beste jende bat herrixan, nahi dabela bertako produktua konsumidu, nahi dabela zerbitzu hori euki, eta nik uste pixkan nahi izan jakola horri erantzun. Bai, nik horri gehitxuko notzan, azkenean Azokak gainberan darela, ez, nik uste dut bastante evidentia dela, eta Azokei edo gainbera horri ematen jakon irten bidia, dala ezberdina izaten ari dana lekuan leku, ez. Nik uste dut bastante adierazgarria dela leku batzutan hiriguneetan bereziki, ez, ba, turismora bideratzen ari diela Azokak, beste leku batzutan, ba, geixau espazio, aizialdiko espazio bezala, ez, ba, taberna bat ipini, noia, eta ezainbeste elikadura oinarri aukiko dituan proiektuak, ez? Baizik eta Azoka espazio bezala berdefinidu, elikadurak igual zentralidadia galduta, baina pixka eta Azokan idea romantizau, eta esan, bueno, Azokara noia, ez? Etara, ba, igual ardau bat eratera, baina, bueno, pixka nik ustot tendentzia ezberdinak ematen dari diela Azokaen inguruan leku ezberdinetan, eta nik ustot guk hartu dugun edo nahi dugun bidia hartzia bada Azokan bertan elikadurak zentralidade bat hartzea. Lehen sektoria zentralidade. Hori da, lehen sektoriak zentralidade bat hartzea, elikadura ez izatea bakarrik salerosketa bat, ez, erosi eta saldu, baizik eta hor sortzen dien harremanak, belaunaldi ezberdinen arteko loturak, sortzen dien, ez, ba, Azokara zuia zenean errezeta bat konpartitzia, hori gauza hundixa da, ez, orduan, pixkat horri heldu nahi dotzago, Azokan espiritu horri, elikadura, lehenengo sektore, eta horrei ustia, bai. Azoka aipatuta bertako, bertan erostle dabiltzanen edo bertan dabiltzanen ezaugarriak aipatuko bagenitu, hasiera xamarrena izan duzue, jubilatuak edo helduak direla batez ere, ezagut badagoen alako irudi komun bat ateratzerik, ba, ze adinetakoa diren, ze ekoizpen motaren bila joaten diren. Nik uste dut, batez be, etortzen dan jendia dator, perfil desberdina dare, kontzientzia duen jendia, sinisten dabelako, Azoken funtzinua zein dan, sinisten dabelako bertako produktua lortzeko lekua dala. Dago perfil bat ohituraz bizi guztia jundana, eta jarraitzen dana nitzen erosketak. Dago perfil bat, emakume alargunak zapaturu irtetzen dienak erosketak itxera, eta elikagai puntu batera arte merkiako behintzate erosi alditxuan lekua dalako, badago bebai beste perfil bat guraso izan berrixak Azokara etortzeko itxura aukela, bapatian etxean elikadurei garrantzia motetuzelako, nik usto perfil oso heterogenua juten dala Azokara. Baina adinari begira, bai igual, adinez pixkat aurrera jaztenak bat ez be. Eta ekoizlei dagokionez, badago... Nik egoizlien Azoka bada pixkat lehen sektorian isla.
Bergarako azokan ikustu bost sei ekoizle egoten gala larun batero, gero badare birsaltzaileak eta badare postu gehiago etortzen dena belarun batero, baina begitza da gu gala gaztienak azokan, eta seguraski hemendik eta hamar urtera gainontzeko lau bostoiek igual jubilatzeko adinean egongo die. Orduan, bai uste dudala azokako saltzaileen eta ekoizlien perfila pixkalen sektorian isla. Zentzu horretan isla, bai, gero ez dakite sektorearen isla den ekoizpen moduei dagokionez, ez? Agian bai etxalde txikiagoak eta... Daneti dauko, Reixan, egisa esan, pixkat eredua agroekologikotik dago, dare baserritar txikiak ba, beraien barazkiak iruaten da denak, badare produktorea ondixabe bai, birsaltzaileak, hor nik uste nahiko heterogeneo gala bai. Entzune izan duguna eta ikusi dena azken urte betean behintzat bai, hor lehen nautik ere etorreko zen ziurrenik, baina izan direla zenbait eztabaida azokan saltzen daudenen inguruan, eta zait azokan saltzen egon ala izateko ekoizleak berak eskakizunak zenbateraino estutu diren, zenbateraino diren zorrotzak alde horretan? Ninek, ez dakit estutu dien ala ez, baina bai esango neban, ez dagoela errestasunik, batez be, banik igual, pixkati fokua jarritza aziberritxetan, aziberritxei, nik uste jarribako jakuela, aziera baten errestasunak behintzat azokan salten hasi alizateko. Ez dakit ze modutara, baina bueno, modun batera nik uste dut erraztu biako zala. Ze motatako erraztasunak esaterako? Ba, ez dakit, eskakizunak izan beharrian, ez dakit, etortze jat, bi ejemplo, bat da, azoka bereziak itzen dienak herrixetan, ba, jai egunetan, eta hola, horra puntatzeko eskakizunak askotan die autonomotan, altan eman da azken hiruetetako estuak entregaue. Eskakizun ba, desberdinak izan aldienak registro sanitarizo eukitzeak, berez ez da biharrezkoa, baina ja igual jende bati atzera gota aldotza, nik uste dut hori malgutu biako zala, eta soketan be uste dut behintzat hasi berrien dako ba, errestasunak jarri, behintzat lehenengo urtietan ba, salto hori eman alizateko. Aipatu duzue, erosleen parteetik, bueno, batez ere izan zitekela, baina bai ekoizleen aldetik, bueno, ba, azoketan dabilen jendea edadetu xamarra dela, eta ikerketaren hildo, beste hildoari helduko diogu hemen, erreleboaren gaiari. Zentzu horretan, erreleboaren gaia zergatik iruditzen zaizuen garrantzitsua, eta bueno, nola ikusten duzue? Ba, erreleboan ian be, intzan diagnostiko bat, bueno, ikusi izan, nik uste 2023an edo 2022an egin nuela diagnostiko hori, eta begiratu ginoan, 10 urtian, Baiaran, Debagoienean, zela aldatu zen egoeria. Eta datuak esaten zen, 2013an, 2021-2022 baratze zain profesional edo proiektu zerela Baiaran, eta 10 urtian, pasauzala 11 proiektu izatera. Osea, jetxizan barbaridade bat, 10 urtian. Eta gainera, gelditzen ginenok 11 horietan, asko be, ba, segurazki, urrengo 10 urtetan, geixenak desagertuko ziena. Eta ez ginoan ikusten bez, errelebo errazik, osea, jentia, ez ginoan ikusten hurbiltzen lehen sektorera. Bai egon zan, 2013 inguruan, loraldi bat, gure Baiaran, ezakit orokorra izan zen ala ez, baina 2008ko krisi ostian, ba gu 2013an hasi ginen ba, hortuan lanian, eta Baiaran bai egon zen loraldi bat. Baina poliki-poliki, 5-6 urtian, proiektu gehienak jausten funtzien. Eta hor, tartian be, diagnostikora gehitzeko, 2008an biolurrekin 11 Gipuzkoa eta Bizkaiko 11 proiektuk duina ikerketa inginuan. Eta duina ikerketan izotan pixkat gainbera horri erantzun, ez? Ikustezan, ba hori, 5-6 urtian proiektu asko, aziberri asko jaustiziela. Eta duina ikerketan helburu izan pixkat olako baratze proiektuen biregarretasun ekonomikoa aztertzia. Eta hor ondorio batzuk etarazien, eta ondorioak, bueno, nik uste nahiko jakina diela, baina ondorioak izan ziren, ba, lankarga handixa zala,
eta bueno, ba, soldata duin batera heltzeko oso justuan heltze ziela proiektu gehienak, eta normalean hori zala arrazoia proiektuak ez aurrera jarraitzeko. Eta ba, errelebo lan taldetik nahi izan zen horri erantzuna emon. Hartu ginoan, esan ginoan, zein aldu herri mailan duinako ondorioei erantzuteko. Eta bueno, hartu ginoan pixka lankargan hildua, eta lankargan hildotik jo ginoan hori murrizteko neurrixak topatzera. Eta sortu zen hortu laguntza zerbitzua. Hortu laguntza zerbitzua da, bai, urte eta pikuko prozesu izen da, eta bueno, bai, arako koizliok parte hartu dugu, eta hortu laguntza zerbitzu izan da, bai, arako baratezain profesionalei emate jakuen zerbitzu bat, nun pertsona kontratatzen dan, egunero jungo dela bai, arako orturen batera laguntzera, eskulana emotera, eta erren helburu da pixkat lankarga hori jeistia, eta laguntzia lankarga hori jeisten. Beti be, jarritxa fokua, proiektu zaurgarri zenei, helburu da behintzat proiektu bat bez gehiago jaustia. Behintzat darenei eustia, eta albada berrixak sortzia. Zorbi bat zenuen gitzeko agian, Itziber? Ez, osea, nik uste dala gai oso garrantzitsua, askotan lehen esan duten bezala diagnostikotan geratzen dana, zenbat aldi zentzuten dugu, ez dakiz, zenbat baserri ja ez da biz jardunian, ez dakiz, eta nik uste zentzu hortan guk erein da janetik be ikusi izan dugula, ez guk azken jalen esauten bezala konsumitzai eta ekoizlien arteko bisagra lan hori itxen dugu, konsumuan nik ustot alternatibak eraikitzen da bizela, erein da jan izan alda alternatiba bat, baina Euskal Herrian kooperatiba, elkarte, ezberdin pilo bat dare, baina konsumuan tolatziakin batera ez dugu ez erritzen, ez gu bai konturatzen ginen erein da janen bebai, karo, generua falta zala, barazkixak falta dira, ekoizliak dare jota itxota, dago prest, dugu komunidade bat, antolatzen gabiz komunidade bat, prest dagona konsumitzeko, baina konsumidok da ben hori, nundik zeinek ekoitzeko dauze baldintzetan nola, ez? Eta hausnarketa hori guk erein da janetik be, kokatzen ginoan, eta horregaitzik, ez? Gure parte hartzea bai lantalde horretan, hortu laguntza proiektua, eta guzti hori dana. Horretaz aparte esan nahi dutena da bai, azkenean, uste dutela erreleguan inguruan edo nekazaritzako lanbidean inguruan hitz egiten dugunean ezinbestian ideia berritxu behar dugula bai, ez? Uste dut ezigitza jakola gaur egun nekazari bati beste inungo lanbidetan ezigitzen ez jakona, eta topau lur batzuk, inzure proiektua, euskalo lurra noizen baten hasiko dan, eta bizi zaitxe hortatik, ez? Asumiduzu koste guztiak, papeleo guztiak, landanak, eta uste dut ere du horrek oso gutxitan funtzionatzen da bela, eta guk ikusi dugu erein da janetik, azkenean erein da janen parte ekoizliak bebadia, eta ikusi dugu nola, ez, ba, sektorera animaudan jende ezberdina, ba, bidian deskolgatzen jundan, insostenibleen jakolako egoeria, ez, orduan, zentzu hortan, bueno, badago hausnarketa bat, eta eskualde mailan bebai, lanketa bat bagabizitzen, ba, nola ekoizle lanbidia bera redefinidu, edo, bueno, kokatu, eta ekoizpen proiektu kolektibuak martxan jarri, ez, niretzat eskuaratza dibes eredu dia, amarrurteko ibilbidea indabe, eta aurrera doia sektorian lan oso nahi txendebelako, baina bebai modu kolektibuan indotzelako aurre erronka honi, eta uste dut lehenengo sektoreko lana ez dala ekoizle izatia erabakitzen daren pertsona horrena bakarrik, eta ardura gutxiago, ez? Bai, instituzioak, inguruan garen elkarteak, konsumitzaileak, enpresak berdin jat, danon ardura dala horrei erantzutia, ez? Orduan, bueno, uste dut gu bide bat jorratzen ari gala eremu horretan, baina ezinbestean alternatiba eta planteamendu berrixak behar ditugu. Kolektibizatzea aipatu duzu, eta kolektibizatze horretan lagundu dezake lehen jonzuk aipatu duzun hortu laguntza figura horrek, anlegia proiektuz proiektu dabilen horrek lagun dezake proiektuen arteko sare bat indartzen edo kolektibizatzen pixka bat? Nik uste dut, konturatu gabe, kriston erramintza sortu dugula hortu laguntzakin, ze, ba, gisa da, martxoti dabil ja pertsona ulanian,
Eta, bueno, egizia kriston fitxaje dugula, eta oso posi garela, eta bai nik usto laguntzen da bela, bai aran igual aurretik saretuta egon ginen, eta pixka sare hori galdu da azken urtietan, eta bai hortu laguntza lagundu alda bela berriz be sare hori sortzen, eta alkar laguntzen, eta bai. Hori, nork elikadura mai horretatik kontratatu den pertsona bat da, edo nor egiten da kontratazio horren kargu? Kontratazioa inda u landa garapen elkartiak. Baina landa garapen elkartiak udalen finantziazioa dependitzen da, orduan baiarako udal guztiek hartu dabe parte, baiarako udal guztiek ikusi dabe arazo bat daukogula erreleguak, eta baiarako udal guztiek inda apustu hori horri erantzuteko, eta landa garapena izan da kontratatzaia. Sentsibilizazioa ere aipatu izan duzu, hortan baduzuela begia jarrita, eta bueno, jorratzeko beste bide bat dela. Sentsibilizaziori dagokionez, lanketan dituzue martxan, edo ze asmo dituzue? Bai, bueno, horre ekintza ezberdinak eraman ditugu aurrera, ez? Ikusi duguna hori, proiektu konkretuen bidez alternatibak sortzen bagabiz, baina likaduran gaixan ikusten duguna ezinbestekoa dala erritxarrekin esku lan itxia, ez? Lan oso potentia inda eskoletan, maia ezberdinetan aukera ezberdinak eskaini, ekoizliak beraien artean antolatu eta ikasgeletan bertan egondia ikasliekin zuzenian eduki ezberdinak lantzen, da bueno, nik uste dut hori esperientzia oso potentia izan dela. Horretaz aparte badia urte batzuk bebai, hasi ginela ikastetxe ezberdinekin ikasbideiko otarren kontua lantzen, eta bueno, bada gabonetan bereek dirua ateratzeko klasikoak dien bonboi horrek eta saldu biharrean, bueno, saltze itxue eskualdeko produktu ezberdinak osatutako otarra, eta bueno, gero otarroiek etxeraltzen dira, otarroiek inguruko lanketa bat itzen dugu ikasliekin, eta eskoletako lanketa horretaz aparte, errixan, maili inguru, itzaldi eta ekintza ezberdinak antolatu ditugu. Azpimarratu nahiko nuke igual, aurten antolatu dugun sukaldaritza, oinarrizko sukaldaritza tailerra, azkenean erakutsi dabelako behar bat badagola, guke diskurtso edo irakurketa batetik antolatu ginuan sukaldaritza tailer hori, eta esan, oinarrizko sukaldaritza galtzen gabiz, putxeruan edo kasuelan eta kutxarako oinarrizko elikadura hori gaztiengan ez dago apedatuta, eta ez hain gaztietan bez, orduan monokoa zen erremintxak ematera erritxarrei edo olako ikastaro bat antolatzera, eta jende pilo batek eman zeban izena, talde oso potente bat osatu zan, eta bertan sortu ziren elkarrizketak eta oso interesgarri xadi ez. Orduan, bai ikusten dugu modu ezberdinen bidez, elikadurak, sukaldiak, harremanak sortzen dituala, eztabaidarako espazioak sortzen dituela, eta horrek baliatu behar ditugula pixkat aldaketa bat eman nahi badugu, ez? Orduan, urtetik urtera holako plangintzatxo bat osatzen dugu sensibilizazio ekintzei begira, eta urten guaia itxi dugu azkenengo mai inguruakin, eta hola xen. Ni gehitxuneko neban, zela da, ikasbideiko otarren kontuakin, oso interesantia pentsa jatelako, bai, otarrak itxe itxugu, gaztiek matera, gaztiek saltze itxue, baina lanketa bat itxen dugu bebai eurekin, eta hor junginan behin otarrak auzolanean indagero, koizlio junginen 16 urteko gaztiekin, pixak gure lanbidiaz hitz egitera. Dare garai baten nun eran euren etorkizunaz pentsatzen da biztena, eta guk azaldu zotzen gure lanbidea zein zan, zen ikusto neri bentzat 16 urtekin nino gezoztan esan negazari izan alzanik, ez? Eta bentzat erakustia bebai, posible dala, kolektibuan, eta bertatik bizi. Adibide, doerra dauka nahi duenak bergaran bertan, bai elikadura maila egiten ari diren lanarekin, eta estimaduta dago, batetik azoken gaineko diagnosiak hartzea, eta bestetik, horrekin lotura zuzena daukaten bestelako gaiak ere gurera hartzeagatik, eskerrik asko Aitzidor Plazaola eta Jon Ruiz Degi, no? Gurera izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta zuei ere entzule, eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu hori bezala, gaurko saioa ere egun argia saio hau, argia.eus eta bizi baratzea plataformetan izango duzulea ikusgai, eta gaurkoa berezixiagoa da, azkena delako, denboraldiko azkena delako, hementxia gortzen dugu bigarren egun argia denboraldia, zer esango dizu, plazerra izan dela zuekin hemen egotea,
eskuminak matxini, ez du aurten kointziditu, baina bueno, izango dugu aukera gehiago. Esan bezala, eskerrik asko, denoi.